gaurkoan txalakari. Bueno, kaixo, ni dati naiz, letitaren markako arduraduna. Bueno, diseinatzaile gazte batek bere lekua aitea azkenean berrin du nun, nik uste dut Euskal Herrian edo kanpoan edo beti zaila, gauza zaila izaten da. Bakoitza bere lanak pausuz pauso bere kabuz egiten dijo neinean ikuste dut sortzen dela hor mugimendu bat eta bazoazela hor nolabait leku baten edo besteen zinkatzen, ez? Baina bueno, lan ordu asko ondoren eta burua beti, ez dakit, oinak beti lurren eukita eta lan ordu asko sartzen ikuste dut pixkanaka sortu daitekela zerbait. Letitaren estiloa badauka zer ikusia, bueno, batez ere oialengatik eta badia material organiko naturalak, zetako dan bezala, dolarrua, algodoiak eta pixka bat nasketa berezi hoiengatik desberrintzen da marka. Gero badira lineak eta nahiko sinpleak dira, mugimendua oialaren mugimendua nabarmentzen saiatzen naiz, baina orokorrean nahiko simple, figura simplea sortzeko patroiak dira. Ez dela, hola, ez dira volumen bereziak eta bueno, batez ere oialari garrantzia ematen zaion diseinuak sortzen. Ba, nik uste herrialde guztietan daudela moda horiek, ez? Nik beti oporreta goazenean, kanpora zoazenean, beti badaki, bueno, askotan identifikatzen ditugu oso azkar euskaldunak euskalduna dira, edo. Baina, bueno, imaginatzen dut herrialde garretan pasatzen dela. Bestelare ez dut ikuste nola moda zehatz bat Euskal Herrian. Moda azkenean zerbait oso zabala da eta aukeraketa da, pertsonala da, azkenean kultura guztiek izango dute zer ikusia edo influentzia bat bakoitzaren aukeraketa batean, baina bueno, nik ez dut ikusten euskal moda finkorik, hola. Bai, euskara bateragarria iruditzen zait edo zein elementuekin. Nik uste dut ez gaudela ohitua, alderantz, dela gehiago, igual Euskal Herrian moda gutxi ikusi izan dugula edo, bueno, ez? Ez diala izan orain arte oso bateragarriak, baina bueno, ez dut uste euskara gatik izango da nik. Egunero erabiltzen duten zerbait da, azkenean erraminta bat besteik eta. Eta ez dut bat ere arraroa edo oso bateragarriak iruditzen zaizkitu intzatzen. Zer ekarriko duen ez dakit, baina gustatuko litzaidake hemengo industria modaren inguruan sortzen den industria hau zabaltzea, elkarlan bat sortzea, ze oso hau zaila izaten da, bai, probedore mailan edo, bueno, gure artean dekadentzia asko daude eta beti kanpora begira edo jarri berria zerbait irten bideak edo bilatzeko, ez? Euskal Herrien mailan bat dago igual industria sarea osatu gabe dago, agian sare hori osatzerik badago, asko zer errexago izango litzateke, bertako produktuare izatea lortuko genuke, gauza bain arte behintzat ezin dezkoa egiten zaiguna. Nik uste dut abeslari batekin gatuko nintzela, egual estenatokian edo erakutsi dezakezun lan batek joku gehiago ematen du lako edo, zerbait kreatibogoa edo sortzeko aukera. Euskaldun gizonezkoa, ez ezagun handi hori, zakit norbaitek erantzunik horren inguruan, zakit konklusiorik, ondoriorik, zerbait, mesedez? Ba, nik ez behintzat. Maiderren galdera zuk erantzuteri bai? Zaiatu arren ez asko, eta ala ere, ez duan lima du mutil batek galdera erantzuten jakin, ba, nik gutxiko uste. Korbata bat eman da, gaia izango alzinak korapioa iteko,